Krimeako kaleetan irakur daitezken kartelek udaberriak bertan urtebete egin duela esaten digute. Izan ere, leku guztietan irakur daiteken gure erabakia gure garaipena leloak Krimearen sentsazio eta sentimenduak edarto batzen ditu. 2014ko martxoan hasitako bidearekin arro, Krimearrak gustora dira Errusiaren parte direnetik. Ukrainako negu beroaren ostean, Krimeako udaberri epela abian da ordutik. Duela urtebete penintxulan gertatutakoak dokumental baten azaldu berri ditu Vladimir Putin presidente Errusiarrak. Agintariaren ospeak gora egin du Krimean eta jendeak eskeronez onartzen du presidenteak jokatutako papela. Sebastopoleko merkatuan esaterako Errusiar presidentearen aurpegia daramatzan kamisetak edonon aurkitu daitezke salgai. Krimean baina badaude azkenengo urte honetan Ukrainak pairatu duen egoeratik ihesi heldu diren herritarrak. Beraietako bat Elena da. 28 urteko irakasle honek ihes egin behar izan zuen lan egiten zuen iritik, Kievetik, hango Maidango gertaeren ondotik. Ukrainan ez, bere jaioterrian Sebastopelen bizi da egun eta pozik da bere herria Errusiaren parte delako. Estoy en casa, estoy bien. Y estoy feliz porque Crimea ya es Rusia. Elenaren iritzia ez da saluespena alere. Krimea rugarik ukrainarrei egun falta zaien lasaitasuna aurkitu dute Errusiaren babesean. Nahimov almirantearen enparantza honetan hasi zen duela urtebete igazko otsaiaren 23an Krimeako herriaren altxamendua. Egun horretan milaka pertsonek bat egin zuten hemen plaza honetan bertako agintariei independentzia eskatu eta herri miliziak antolatzen hasteko. Herritarren 87%-aren aldeko botoekin martxoaren 18an Krimeak bere independentzia aldarrikatu zuen eta bi egun beranduago Errusian sartu zen. Herriaren gehiengo zabalak Errusiaren batasunaren aldeko jarrera erakutsi arren, badaude egoera berriarekin ados ez dauden herritarrak ere. Berauek ukrainar eta tartariar gutxiengokoak dira batez ere. Krimearen estatus berria gainera, Ukrainako egoeratik ihesi doazen herritarrak erakarri ditu. Hori da Sergeiren kasua esaterako. Zaporizia hirian, orain dela 21 urte jaioa, gazte hau Ukrainiako gerratik ihesi heldu da Sebastopolera. Я Америке не открыл, наверное, этой мысли. Каждый здравомыслящий человек должен как-то так понимать. Не должен, точнее, а ну, так есть. Errusiak Krimean erakutsitako jarrerak baina, mendebaldeko potentzien haserrea piztu zuen. Ordutik penintxularen kontrako zigor ekonomikoak martxan dira. Besteak beste, Visa eta Mastercard kreditu txartelak erabiltzea ezinezkoa da, eta enpresariek kredituak lortzeko zailtasun nabarmenak dituzte. Zigor hauek baina eragin gutxi dute Krimearren eguneroko bizitzan, eta iritzi horretakoak dira gobernuko Errusia Batua alderdiko militante gazte hauek. Anastasia eta Ianak ez diete zigorrei garrantzi handiegirik ematen. То есть меня санкции вообще никак не коснулись. Вы знаете, мы со всем справимся. Со всеми санкциями. И они нам даже идут на пользу, у нас поднимается дух. Мы начинаем болеть за Россию еще сильнее и хотим сделать все, чтобы никакие санкции на нас никак не влияли. Gobernuko alderdiaren jarraitzaietatik at zigor hauek Errusia ahultzeko asmoz jarri direla uste dute beste zenbaitzuk. Ekaterinak esaterako jarrera komunista eta errusiar zale duen denboraren esentziat mugimenduko kideak ere bat egiten du ideia honekin. Errusiak iraganean ere antzeko beste erronka batzuei aurre egin behar izan diela uste du berak. Beste errusiar askok bezala Sovietar Batasuneko garaiak gogora ekartzen ditu Ekaterinak ere. Zigarren erronkei Errusia tamainako erantzuna emango diela uste du berak. Мы умеем воевать и умеем побеждать. Это уже показали очень многие события, и Великая Отечественная война, и другие войны и вторжения, которые велись на территории России, Российской империи и Советского Союза. Zigorrak alde batera utzita, Errusiak prestigio handiko mugimendua burutu zuen iazko udaberrian. Kontraerasora pasata, mendebaldeko potentziek Kieveko maidanen botatako jokaldiari erantzuna eman zion modu honetan Errusiak. Krimearrak pozik dira ordutik eta mendebaldeak dakartzan baloreetatik gero eta urrutiago sentitzen dira. Guzti honen metafora bikaina erreferendumetik egun batzuetara eman zen Sebastopolen. Zigorrengatik, ateak itxi zituen McDonald's jatetxearen atarian, 100 krimearrek multinazional amerikarraren joana ospatu zuten. Orduan bezala, eta txantaia ekonomikoa indarrean dagoen arren, Krimean beldur gutxi diote mendebaldetik datozen mehatxuei.
Задыхаюсь.